Ni Carlos naiz, Lizardiko euskaltegian nago ikasten euskeraz. Hasi nintzen duela 2 urte, ere batean egon nintzelako, eta asti asko edukitzeagatik, euskeraz ikasten hasi nintzen. Ez dut behar titulo horik, baina euskeraz hitz egin nahi dut. Asko gustatzen zait hizkuntza eta beharrezkoa da harremanak berriak egiteko. Nire aukera izan zen online ikastea. Betidanik ikasteko nahiko konstante izan naizelako eta orduan nire pertsonalitatearekin ondo zijoalako. Iaz, pentsatu nuen, barnetegi batera joan behar dut, eta gainera nire kuadrillakoak denak barnetegira joan zen, eta kontatu zidaten oso esperientzia ona dela eta zergatik ez. Nire semearekin hitz egiteko euskeraz, orain dauzka 4 urte eta ikastola dagoenez, gustatuko litzaidake, berarekin harremanak edukitzea gure hizkuntzan, no? Barnetegian bertan bizi zara ala bakarrik zoaz? Bai. Intentsibo modura ikasten. Etxe bat da eta 2 pisu dauzka, behan dago egongela, txokoa, jangela, sukaldea eta gero lehenengo pisua dago klaseak. Nire irakaslearekin txango desberdinak egin ditugu. Orisol mendira, bai, Santa Águeda, egun, bueno, Santa Águedako eguna. 2 astero unitate berria igotzen dute. Dago Moodle plataforma, ez dakit ezagutzen duzun. Ez. Eta hor badaukagu tutore bat. Eta tutore horrek, 2 astero unitate berria igotzen du plataformara eta badaukagu hor gramatika lantzeko, idazmena, entzumena eta irakurmen bat, eta astero, osagarriren bat sartzen ditu, edo esamoldeak, edo aditzak lantzeko ariketak. Eta gero, hori ere astero izaten dugu, mintxamena Skypearen bidez. Azkenean, A E K barruan, oso garrantzia ematen dute, hitz egiteko. Eta hori izan zen, gauza bat ni erabakitzeko A E Kan izena ematea. Klaseak oso divertigarriak izan dira, bai. Eta nire taldea gainera, jende oso desberdina, egon ginen. Goizero eta arratsaldero klasera, eta gero arratsaldeko 7etatik aurrera ja denbora libre daukagu. Niretzat ariketak egitea ez da zaila. Eta idazlana adibidez asko gustatzen, idazlana egitea asko gustatzen zait. Zailagoa da, zailena da, hitz egitea, dudarik gabe. Nire asmoa da irailan, EGAra aurkeztea eta nolabait ni, txikitatik ikasi nuen euskaraz eta ez dut inoiz titulurik lortu. Eta orduan da, pertsonalki, EGA lortzea eta, nolabait birpasatzeko eta berriz ere erabiltzeko. Euskaraz praktikatzeko, oso ondo eta datorkigu. Zoritxarrez, ni pasatzen zait hori, ez daukat nire alboan, norbaitekin hitz egiteko, euskaraz praktikatzeko. Nolako ekintzak egiten dituzuen? Barnetegian, astero behin, joaten ginen, egiten genuen irtera bat, inguruan ezagutzeko. Lagara, Mundakara, Bermeora. Eta lagun asko egin dituzu. Bai. Bai. Ere, astero behin, aste artean, Mintza praktika berbalagun egiten genuen, Gernikan, taberna batean geratzen ginen. Saiatzen baduzula, bazarela, barkatu, euskaraz hitz egiten beste pertsonekin, euskaldun zaharrekin ere bai, haiek ez daukate arazorik zurekin hitz egiteko eta txarto egiten baduzu, ez kezkatu. Azkenean ere gaztelaniaz egiten dugu txarto eta 24 orduz euskaraz, hori printzipioz, indio bezala, ni, hara joan naiz, oso horrela, baina gero eta gehiago ja hobeto. Jarraituko duzu euskararekin? Bai. Jarraituko dut, fijo. Fijo, fijo. Oso gustora nago. Eta sentitzen dut asko ikasi nuela. Nabaritzen da, hitz egiten ari gara euskaraz. Bai. Txarto ala ondo, bai, hitz egiten ari gara euskeraz. Eta horregatik harro egon behar gara. Uda barnetegian, da, 15 egun, ez da hilabete osoa. Eta da, oso praktikoa da ere. Helburuak desberdinak daude klasean, Bai. Baina amaieran danok euskaraz hitz egiten, danok euskaraz ikasten. Bueno, ba. Mila esker. Agur. Agur.